Kaixo, bideo honetan aztertuko dugu funtzioen ezaugarriak. Ikusiko dugu grafika desberdinak eta banan-banan joango gara ezaugarri guztiak aztertzen. Lehenengo grafikoa alderantzizko funtzio bat da. Ikusten dugu punto berezi bat dekola, eta hori da x bi denean. X bi denean ikusten dugu zelan funtzioak ez dauala hartzen baliorik, bai? X berdin bi denean ez dago definituta funtzioa. Hori ikusten dugu adierazpen analitikoan. X-ken bi, izendatzailea 0 denean, ez desistitzen funtzioa. Zergaitik? Hemen daukagulako asintota bat. Asintota vertikala. Badirudi funtzioa hor apoiatzen dela, zuzen horretan, baina ez dago inoiz ikutzen. Egiten dugunean bat, X berdin bi ordezkatzen dugunean, hau 0 egiten da, eta ez da existitzen. Baina, ipintzen badugu 2,0000000 bat, orduen bai egiten da oso balio handia, plus infinitora jotzen dau, eta ipinten badugu, ordezkatzen badugu hemen, bat koma bederatzi, oso biri, oso hurbil dagoan balio bat, atiketa egiten badugu, lortzen dugu oso balio handia, minus infinitorantza jotzen dagoana. Orduen, hori aztertuta joango gara idazten ezaugarri guztiak. Orduen, definizio eremua, orduan esan dugu, izango litzateke. Definizio eremua, idazten dugu dom F, erderaz dominioa, orduen izango ziren erreal guztiak, bi izan ezik. Ibiltartea. Ibiltartean gauza berak kalkulatzeko, I berdin 0 denerako ez da existitzen. Grafikoa zein iren balioentzako existitzen da. Hau da, imaginatu, proiektatzen dugula grafikoa I ardatzera. Orduen pentsatu, ardatzean zer margoztuko zan. Edo grafikoa zein iren balioentzako existitzen da. Orduen esango geunke ibiltartea, eta hemen gertatzen jaku x-entzako pasatzen zen gauza bera. Hemen I bardin 0 denean, hemen daukagu beste asintota bat. Baina asintota hau da asintota horizontala. I 0 denean, ez dago x-en balioren bat, non I funtzioaren balioa 0 emoten dagoan. Hemen ikusten dugu funtzioa zelan apoiatu egiten dala, zuzen horretan, baina ez dauala inoiz ikutzen. Beraz, izango litzateke erreal guztiak 0 izan ezik, baina ibiltartean I aztertzen dugu, eta definizio eremuan X-en. Ibiltartea definitzen dugu I ardatza. Asintota vertikala. Esan dugu asintota vertikala dagola X berdin bi denean. Eta asintota horizontala esan dugu I bardin 0 denean. Gorakortasun tarteak. Kasu honetan, funtzioa beti egiten dau berantza. Beti hasten gara eskerretik eta ikusten dugu zelan berantza doan. Eta gero bitik hasita, berantza. Beraz, ez dago gorakortasun tarterik. Beti da berakorra. Nondik? Minus infinitotik hasita. Hemen gogoratu askundea aztertzerakoan, gorakortasuna, berakortasun tarteak aztertzerakoan, beti definitzen dugu X-en balioak zein X-en balioentzako da gorakorra edo berakorra. Orduen, berakorra minus infinitotik birarte eta bitik plus infinitora. Beti da berakorra. Bin ez. Bin ez da ez gorakorra, ez berakorra, ez da existitzen. Maximo erlatiboak, kasu honetan ez dagoz. Minimo erlatiboak ez da. Jarraitasun tarteak, esango dugu ez dala jarraia, ez da jarraia non? Ez da jarraia X berdin bi denean, hor galtzen dau jarraitasuna. Eta zergaitik, dagolako jauzi infinito bat. Eten une mota da, jauzi infinitoa. Edo bestela esan aldugu asintota bat dagoala. Asintota vertikala.
Hori bai erlazionatuta dago jarraitasunarekin. Gero dino, x-ekiko ebaki puntuak, hau da, x ardatza ebakitzen dau? Ez. Ez dago ebakitzen. Eta irekiko ebakitze puntuak. Orduen, i ardatza ebakitzen dau? Pues hemen bai ikusten dugu hor puntu bat, orduen grafikotik ezin dugu atera, baina bai kasu honetan formula dekogunean, gure funtzio analitikoa hau zedanez, kalkulatu nahi duguna da irekiko ebakitze puntua. I ardatzean, badakigu x puntu guztietan balioa dagoela 0. Orduan, ordezkatzen badugu funtzioan 0 balioa, x 0 denean izango zan, minus bat biren. Beraz, puntu hori, ebakitze puntu hori, izango litzateke 0 minus bat biren. Hori da ebakitze puntua. Simetriak ez da bikoitia, ez da bakoitia, eta periodikoa bez ez da. Bigarren grafikoa, errodun funtzio bat, hor daukagu adierazpen analitikoa eta grafikoa. Definizio eremua. Azten gara, zein x-entzako existitzen dan. Beraz, definizio eremua izango litzateke minus lautik plus infinitora. Plus infinito betikakoagaz eta minus lau bai existitzen da. Ordezkatzen badugu x-en minus lau, balio dau 0. Beraz, bai existitzen da kortxeteagaz. Ibiltartea, izango litzateke, zein iren balioentzako existitzen da. Orduan, ibiltartea izango litzateke 0tik plus infinitora. Ze suposatzen dugu grafiko hau gorantza doala. Beraz, zein irentzako existitzen da? 0tik hasita plus infinitora arte. 0 existitzen da, beraz, kortxeteagaz. Asintotarik ez dagoz. Gorakortasun tartea. Kasu honetan funtzioa gorakorra da, bere definizio eremu osoan, beraz, minus lautik plus infinitora. Gogoratu, gorakortasun tarteak beti definitzen dugu zala x ardatzerako, x-en balioentzako. Eta muturrak beti kakoekin adierazten dugu zala. Ez da berakorra, maksimo erlatiboa kasu honetan ez dago, eta minimo erlatiboak ez da. Jarraia da, bere definizio eremu osoan, jarraia da, ez dago zetenunerik, eta x-ekiko ebakitze puntua. Ebakitzen dau x ardatza minus lau 0 puntuan. Eta irekiko ebakitze puntua ebakitzen dau 0 bi puntuan. Honek puntuak dira, kakoekin doaz, baina dira puntuen koordenatuak. Gogoratu kakoak erabiltzen dugu zala, bai puntuetarako eta bai tarteak adierazteko, baina ez nahastu, simetria, ez deko simetriarik. Hurrengo grafikoa, zuzen bat da, ez dozko emoten analitikoki zein da zuzenaren ekuazioa, baina bai deko hor beste punto bat, orduan esan aldugu zatikako funtzio bat da, bi zati deko zalako. Orduan, adierazten dugu definizio eremua. Definizio eremua izango litzateke erreal guztiak. Eta inozo, baina bi zati dekoz, bata da zuzena eta bestea da puntua. Baina azken baten, galdetzen bauzko zein x-entzako existitzen dan grafikoa edo funtzio, beti, balio guztientzako, beraz, R. Ibiltartea, izango litzateke, hemen ez dut idatzi definizio eremua, Ibiltartea, zein irentzako existitzen da, orduan pentsatu, proiektatzen dugula i ardatzean, eta orduan izango litzateke, proiektatzen badugu, geratzen jako hemen, utxunetxu bat, Orduen, bere ibiltartea izango litzateke erreal guztiak, sei izan ezik. Asintotarik ez dagoz, beti da gorakorra, gorakorra izango litzateke erreal guztiak, bat izan ezik, edo ipinaldo bai, minus infinitotik batera, eta batetik plus infinitora bai. Ze hor batean, apurtu egiten da. Berakorra ez da, maksimo erlatiborik ez dagoz, jarraitasun tarteak. Funtzioa
ez da jarraia, non ez da jarraia. Ez da jarraia x berdin bat denean. Ze hor dago etenune bat. Eta ze motatako etenunea? Punto bat falta da eta puntua gaindigarria. Puntu gaindigarri bat dago. Vale. X-ekiko ebakitze puntua, izango litzateke minus bi 0 puntua, hori, eta irekiko ebakitze puntua, hauze, 0 lau puntua, eta ez da simetrikoa. Eta hemen daukagu azkenengo grafikoa. Azkenengo grafiko honetan, fijatu behar gara, zelan daukagula alde batetik hemen asintota bat, funtzioa hurbiltzen da zuzen honetara, ez dago ikutzen, zergatik, x minus iru denean, funtzioa ez dalako existitzen, eta x iru denean gauza bera gertatzen da, beraz daukaguz bi asintota vertikal. Eta horrez gain, hemen daukagu beste asintota bat horizontala dana, badirudi funtzioa apoiatzen dala zuzen horretan, baina ez dauala ikutzen, beraz daukagu asintota horizontala, berdin 0 denean. Hori ikusi egiten dugu funtzio analitikoan, formulan, modelo matematikoan edo, orduen, hemen daukaguna da izendatzailea ezin dala 0 egin. Orduan, x karratuken bederatzi noiz da 0, plus iru eta minus iru denean. Beraz, aztertzen genduanean definizio eremua analitikoki, esaten genduan definizio eremua, zala erreal guztiak, minus iru eta iru izan ezik. Gauza bera ikusten dugu grafikotik, existitzen da beti minus iru eta iru izan ezik. Ibiltartean, izango litzateke. Proiektatu egiten dugu grafikoa iardatzean, eta orduen zer pintatzen da, edo zer margosten da, edo noiz existitzen da, zein irentzako. Minus infinitotik minus batera, eta minus batean beraz ipintzen dugu kortzeteagaz, eta gero hasten da, hemen, txati honetan ez dago grafikorik, eta berriro hasten da zerotik plus infinitora. Zeron ez da existitzen, ez dago ikutzen, orduen, 0 kakoarekin plus infinitora arte. Esan dugu, asintota vertikala x iru eta x minus iru denean, pintzen dugu xen balioa, eta azken baten zuzen vertikalaen ekuazioak dira hori, x iru eta x minus iru. Eta asintota horizontala, i berdin 0. Gorakorra. Gorakorra da zation, galdu dut kursorea. Amentze. Izango litzateke zati hau gorakorra eta zati hau gorakorra. Eta beste bi adarrak, beste bi zatiak berakorrak. Orduen gorakorra da x minus infinito denetik, nora arte, minus iru arte. Beraz, minus infinitotik minus iru. Gorakortasun eta berakortasun tarteak beti xen adierazten dira, eta muturra beti kakoekin. Eta berriro hasten da minus irutik eta x 0 arte. Ez naztu, ez da balio arte, ez da minus batera arte. Bestaldetik, berakorra, x 0 denetik, nora arte, x iru denera arte. Gogoratu, xen definitu behar dugula. Naiz eta iren balioa izan minus batetik minus infinito arte. Ez, guk berakorra adierazten dugu zein x-entzako, beraz, 0tik irura arte. Eta berriro, irutik plus infinitora arte. Maximo relatiboak badago, puntu hau da, maximo relatiboa. Izango litzateke, ze puntua da? Orain puntuaren koordenatuak, x0 eta i minus bat. Fijatu zaitezie, eskala desberdinetan dagoela x ardatza eta i ardatza. Hemen bi lauki dira unitate bakoitza, eta x ardatzean daukagula lauki bakoitza unitate bat. Hori posiblea da be, magnitude desberdinak izango liratekelako. Minimorik ez dago. Gero jarraitasuna, funtzioa, jarraia ez da non x minus irun eta x irun zergaitik daukaguzalako adar infinituak, edo asintota vertikalak, adar infinituak x minus iru eta iruan. Ebakitzen da x ardatza? Ez da ebakitzen, beraz ez dago ebakidura punturik, eta i ardatzan ebakitzen da
justo maksimoan, beraz, 0 minus 1 puntuan. Eta gero simetria, simetria bikoitia da, bai? I ardatzarekiko, bai? Tolostu egiten badugu I ardatzetik, bai? Pues, simetria bikoitia ikusten dugu. Oso ondo. Eta gero ez da periodikoa.